Eguraldietara nora baitera joateko? Zergatik anetara bazkaltzera joaten? Guazen magoiko nanue jatetxera? Ideia ona. Kaixo guardion, bos laguntzarete ezta? Bai, ala da. Lehenengorako itxalara dakazue. Bigarrengorako berri saltxitxak eta saizkia. Jarri eta zuen Jarri zazue saizkia eta saltxitxak. Nik saltxitza jarriko ditut. Nik berri saizkiak, guazen ananaztera. Ai, ze gustora nagoan bidea hartatzen. Zua! Ai! Beitu basta! Ziltzaileak, zute bat daukagu jatetxean, alden azkarren etorri. Farilak zu hartu digu. Zensua izaltzera!